Ongi etorri guztioi, gaurkoan gurekin Joseba Bengoetxea, 37 urte, Usurbildara, duela 2 hilabete hasi zen Winner Formationen. Joseba, konta iguzu, nolako zen zure egoera duela 2 hilabete? Formakuntzan hasi aurretik buruai buelta asko ematen nizkion, jendean eta ze pentsatuko zuen, iraganian asko pentsatzen nuen, umetan eta nerabezaroan bullyinga jasan nuen, eta horrek ondorio kaltegarri asko ekarri zizkion bizitzan. Autoestima falta, inseguritate pila bat, gorabehera emozional ikeragarri, triste jarri igual, eta buelta emateko izugarri kostatzen zitzaidan, pentsamendu negatibo asko, askotan oso txarrak, oso dramatikoak. Gero baita ere pazientzi gutxinekan, gauzak nik espero edo pentsatu bezala ateatzez baldin bazitzaizkian haserre duten nintzen, oso gaizkitzaiten nion nire buruai, oso azkar estresatzen nintzen, iritsi nintzen puntu batea estres horrek diagnostikatu zidaten hepatitis autoimmunea, eta ni seguru nago estresa izan zela arazoa. Nire buruai presio handia jartzen niolako batez, eta formakuntza bukatzean bizitza beste modu batea ikusten duen, askoz alaiago nago, energia askoz gehiago dakat, konstiente naiz nire esku dagoena maitasunak inite baldin bat, barne lasaitasuna eta baki izango dela bizitzan, bakit egoera zail bat etortzeanean, emozioak askoz hobeto kudeatuko ditutela formazioan jasotako erreminta horiekin, eta horrek sekulako lasaitasuna ematit. Kontatu diguzu, nolako zen zure egoera duela 2 hilabete, orain beste lasaitasun batekin bizitzarela bizitzan. Garai hartan, kontziente zinen benetan zure buruak eragite zizula estres guzti hori, frustrazio guzti hori, errabi guzti hori? Ez, nik kanpoa botatzen nuen, balones fuera esatean naiz, bestian kulpa da, esan duten bezala bullyinga jasan izanak, pentsatzen jo ez zeatik nahi, zein dut ni gaizki, nik nire ustez onena ematen, jendiakin agradablia naiz, eta hain ulertzen da, gero etorkizunea behirare bai, askotan obserbatua sentitzen nintzen, ikusten nuen ni nire aldetikan jartzen nula, baina goi igual jendian partetik enun berdina jasotzen, eta frustrazioa ondila esan nahi. Frustrazioa ondila eta tristuran sartzen izan berriro, bukle batian, eta ni zein dut pertsona honei beti pentsatzen, azkenean nire reflejoa zen, nire pentsamenduan reflejoa, eta hori formakuntzan argi ikusit. Zergatikan sufritzen duguen beste pertsona batek dagoenean bukle horretan, dagoenean sufritzen dago asko, baina ez du ikusten zergatia, usten du kanpoan dagoela, laguntza ez da ausartzen, zergatik gertatzen da guzti hori, Joseba? Nik uste gehiago dela, jendiak ze pentsatuko zuregatik. Ez dakit, bere garaian psikologoak ende ibili nintzen, eta momentun ustez nire beharrak bete zituen, baina beste nire antzeko kasu bat ikusi nuen, eta esan nuen, jode, nik sentitzat beharra joan dikan, nire bizitza guztin konstantzi bat eraman, ez hainbeste altiba joduki, eta esan nuen, pertsona honek lortu baldin hau txip aldaketa, esan nuen, nik zatik ganez. Eta orduan kostazitzaian, ikuste gina gaina gimnasikoan, eta egunero, eta beti beldurra, eta azkenian, esan nuen, jode, venga, ezin da itxoin, zoriontasunak ez daka presioik, eta venga, pauso eman nun, eta gaur egun, zoriontasunan bide hortan hiri eskerrak, eta oso guztai esan, pauso emateatik. Neri eskerrak ez zut, pauso emateri eskerrak. Esan duzu psikologoekin eta ibili zinela, eta momentuan, esango dugu joten zinela, botatzen zenuela gure kami basura ustutzen genuen, liberatzen ginen, baina ez genuen aldaketa betireko bat egin, eta orduan berriro kargatzen zuen eta berriro beharrean gaude. Zein ezberdintasuna handi ikusi duzu gehien bat psikologo batetik eta nik ematen duan formakuntzatik?
Lehen esan duten bezala, psikologana joan da barru haustu, eta momentun ustutzen nuen, eta baina gero etxea joan eta berriro gure bueltaka, eta momentu zail bat iriste zanean berriz estresatu iten nintzen, eta berriz psikologana joan, eta berriz gauza berdinei bueltaka. Eta formakuntzan ikasi itena da, zoriontasuna gure barrun daola eta gure pentsamendun araberakoa dela. Eta lanketa inber da, baina batez norbait buruai ondo hitzeitia ze importantia dan. Eske dena da, dena. Hoi da ikasi itena. Eta Joseba, nola apurtu zenuen, porque esan duguna, zure egoeran dagoenen persona batek baloiak kanpora botatzen ditu. Ez du sinisten bera duela zoriontasunaren gakoa, ez du sinisten mentalitatea aldatuta ongizate etorreko zaiola. Nola beldur horiek apurtu, gero beldurak, ez pentsatuko, ostras, coacha izango da, ez dakitzen, nola apurtu zen dituen zure barneko beldurrek eta zentzenean, ostras, informazioa nahi diat, irekin hasi nahi dut lanean. Ez nolako hola jarraitu nahi. Ikusten nuen zein berranek ala bizitzan, justu gaina iregana jo aurretik aste batzuk nemazkin oso triste, ezin buelta eman eta esan nuen, eske hola ezin de jarraitu. Familia dakat aita naiz, hoi transmititzen nahi naiz, eta nik nire alabantzako onena nahi dut. Eta aita gaizki ikuste baldin bau, behar ez da ondo egongo. Eta emaztiakin berdin, eta nire inguruakin, familiakin, eta ni ondo baldin nao, nire onena dakate ematia. Eta nik nahi dut zoriontasuna eta nire inguruak bai, nire ingurukoak bai, ondo egotia. Eta harremanak sendotzia eta luze irautia. Astetzera formakuntzan, Joseba, eta zer momentutan egiten duzu klik edo txipaldaketa hori edo zer hasten zara zu formakuntzan zehar bizitzen zure egunerokotasunean? Pixkanaka junitzen konstiente egiten, adibidez, ikenbandako erraminta batzuk erabiliz, afirmazioak, nire buruai gauza honak esaten, animatzen egunero, eta azkenean ikusten nuen, boteria dakat nire buruangan, nire buruai ondo hitzeite baldin badiot, eta hola egunero segi eta segi, beste energia batekin esnatzen izan, eta energia hilotze horrek, alaiago sentiarazte zian, eta kontuatzen nintzen, ostra, nik espero baino erresagoa da, baina askotan ez geha kontuatzen, eta zaila da, ez lortuko, baina da dena pentsamendu limitantiak. Hori da, zuluan gaudenean ikusten dugu hain urruti argia, hain zaila ikusten dugu, da zaila siniste horrek berak ematen dugu gauzak zailak izatea, ez. Nolakoa da gaur egungo bizitza, Josebaren gaur egungo bizitza? Nolakoa da gaur egun Joseba, bilabetetare dago? Egizagun nuke asko zea laiagoa dela, garai bateko Joseba bromista berriz bueltatu dela, etxianena horitzegue, esango nuke energiare gehiago dakat, nire buruakin seguridade gehiago dakat, bakit hola jarraitu ezkeo ondo jongo zaitela, eta laguntza eskatu behar baldin eskatu berriz eta listo, ez dela ezer gertatzen. Bestiak zer pentsatuko guen ez duela inporta, norbean zoriontasuna dela importantia, eta hoxe da, pentsatzetena, hontxe. Zera azkenean besteik ikusten dutena da, zuen nola zauden, eta horren arabera etiketen du da, pertsona laia da, ondo dago, eta horren arabera zuk ere jasotzen duzu, ematen duzuna, buklean jasotzen da. Joseba, zein aholku emango zenioke zuk, zure lehengo egoeran dagoen persona bati, sufritzen dagoenari, bukle negatibo horretan, pentsamendu negatiboak, emozio negatibo, komportamentu negatiboak, bukle negatibo horretan dagoenari, benetan argia ikusten hasi dadin, aldaketa egin dezan, pentsamendunak sortzeko, emozionak ondo sentitzeko, ekintza honak egiteko eta bueltan berdinak jasotzeko. Zein da zure aholkua? Nire antzeko egoeran dagoena izango nioke bizitza bakarra dela, zoriontasunak ez dakala prezilleikan, eta ez egoteko beldurrakin bestiak behar eta ze pentsatuko guen, ez duela merezi hola jarraitzia. Benetan merezi hula txip aldaketa egitea, eta ez egoteko beldurrez iregana jotzeko eta usteko laguntzen. Nik nire esperientzia gatikan esatia dakatena da 2 hilabetetan aldaketa asko zaundi joan nahoritu etela urte betian psikologoak baina.
Bai, eta nola hautsi beldur horiek, ez? Ez duguna, oraindik askotan eusten gara, jarraitzen dugu, sufritzen da, emango ditu buelta nire kontura, edo inbertsio handia da, edo nola hautsi zen zuk beldur horiek, ez da momentua, diru asko da, edo porque pentsatzen dut izango zenituela horrelako pentsamendu behi. Bueno, nik egile esan, neon egoera neon da, dirua igual zitzaian. Ez que etzien importa. Ne importa zitzaian esan, ni ondo egotia. Eta lehen esan ten bezala... Osasuna. Oida, osasun mentala. Osasun fisikoa... Osasun fisikoa importantzia emate joan bezala, osasun mentala ere eman berra dago. Horrek fisikoan eraite, nahi gertatu zitzaian. Eta ez du merezi barne borroka hortan ibiltzia etengabe. Azkenean ni nire kabuz kontuatu nintzen, baina espaldin bau garbi ikusten horbaitek, nik benetan esate jot, lortuko hola txipaldaketa egitea, ni lortu baldin baet, beak lortuko hola eta emateko pausua. Bizitza bakarra da, oain da momentua, presentia eta horrek hori da merezi duna azkenean. Nire partez, Joseba, mila esker benetan bihotzez, zertik zukin lan nahizetea itea izan da plazer bat, aldaketa hori ikustea ez bakarrikan aldaketa fisikoa ez, aurpegian, zure begira da, eta esan duzuna, bultatu nahiz lehengo Joseba izatea ez, askotan txikitako Joseba hori, alai hori, beldur eta insegurtet horiagatik itzaltzen zaigu argia eta berriz bueltatzera guizatea eta goendik 17 urterekin geratzen dizkigun urte guzti hauek aurretik. Mila esker Joseba, eta eskerrik asko. Iri mote.